eta kafetagunetik eta jietik nator, orain bai. kafetagunaren esperientzia erabiltzaileen eten digitala usteen Moodle plataformaan zuei erakusteko, ez? Eta horretarako, kafetagunaren formakuntzan izandako birmoldaketak eta eraldaketak Moodle plataforma oinarri bezala edukita saltzea nahiko genuke. Zergatik sortu zen kafetagunea? Kafetagunearen unibertsoa 2001 sortu zen Euskadiko biztanleak IKT-etan eta teknologia eta berrietan zeukaten segmentu batzuetan eten digitala ekiditzeko asmoz, eta horretan jarri genuen kazetagunen gure ikuspuntua. Gure egituran, informatiko eta telekomunikazio zuzendaritzan enkomienda egiten digu EGI-eri eta kazetaguneak udalekin daukagun hitzarmenekin, EGI-ek izabaliabidea eta zareak jartzen ditu eta udalek zerbitzuak eta albidatzeko tokiak jartzen ditu, ez? Guk ditugu zentru guztietan, 257 kazetagunea zentru, 114 zentru Bizkaian, 88 Gipuzkoan kokaturik, eta 88 Araban kokaturik. Bakoitza ordutegi zabalkuntza desberdinekin 84 edo erabiltzaileen eskura, ez? Bestalde, gure infrastruktura eta gure baliabideen inguruan, 2500 ordenagai ditugu kazetagune guztietan zehar, eta 110 hezitzaile ditugu irakasle bezala, hauek lau koordinatzailek kudeatzen dituzte, eta bulego teknikoan 15 pertsona ditugu guzti hau kudeatzeko. Kazetagunetik, 1,500,000 pertsona pasatu dira azken 16 urte hauetan, ez da gutxi, 40,000 erabiltzaile aktibo ditugu azkenengo urte hondan, aktibitate ezberdinak eginez, eta urtean 14,000 erabiltzaile berri izaten ditugu, gutxiok arabera. Bestalde, zara inuk ere bai, oie barkatu, gure 2001 hasi zela kazetagunea, 2002 kurtso berriak egiten hasi ginela, eta 2011 urtean Moodle plataforma sartu zela kazetagunean, eta honek learninga egitea albidatu zigun. 2013 urtean ordenagailu guztiak Ubuntu sistema operatibora pasatu genituen. 2014 urtean hitzaldiak, tutoretzak eta autoformakuntza tipologia berriak sartu genituen, 2015 smartphone eta tablet inguruko ikastaroak, eta 2017 urtean, azken urtean, plugin matrikulazio berriak egin ditugu, araben batzuk egin ditugu integrazioak egiteko. Eta etorkizunean zer, gure estadistikan arabera eta munduko estadistikan arabera, jendeak ordenagailuak alde batera uzten hasi dira, eta orain tabletak, smartphoneak, orain dela urte batzuk, buruzko ikastaroak eskatzen ari dira kazetagunean. Gure ikuspuntua smartphoneen inguruan egongo da. Guk aurrez aurreko formakuntza ditugu, urruneko formakuntzak, autoformakuntzak eta hitzaldiak, eta tutoretzak ere bai. Baina gure tutoretzak dira tipologia guzti hauen laguntzarako. Hau da, norbaitek dudaren bat baldin badauka, tutoretza horien bidez, gure kazetagune zentroetan laguntzen zaigutzen zai. Bestalde, guk zergatik aukeratu genuen Moodle, software askea zelako, eta gure garapenak egin genituelako, eta gure proiektuan egokia zelako software hau, eta gure formakuntza plana eta ikastaroen kudeak eta albideratzen zigulako. Kontza zen gure arrazoia Moodle aukeratzeko. Moodle erabiltzen dugu ere bai, erabiltzaileen, hezitzaileen, eta kazetagunea lantalean feedbacka hartzeko, eta honek albideratzen digu kalitate hobetzea, metodologiak hobetzea, ariketa gehiago egitea, edukiak eguneratuak ukitzea, eta ikastorak beraz eguneratuak ukitzea. Bestalde, Moodle-en babesteko infrastruktura EGI-ren barnean daukagu sartua, eta honek albideratzen digu segurtasun gehiago edukitzea, beste gobernuko sail batzuekin batera bai ditugu gure infrastrukturak, eta guztiekin batera eskalabilitate posibilitatea hobeagoa dugu erabiltzaile gehiago ditugunean. Guk egin genuen lehenengo gauza izan zen Moodle-en txantibaren diseinu pertsonalizatua, horretarako garrantzitsua dutzen zitzaigun gure erabiltzaile Moodle eta kazetagunearekin barneratu daukitzea, eta bere imagina beraien buruan edukitzea, eta aldatu genuen Moodle-en txantilloia. Bestalde, Moodle euskaraz edukitzeko eta erderaz edukitzeko filtro multilingual filtroa erabili genuen, bai alde batetik Moodle-en itxura eta beste alde batetik edukiak ere bi hizkuntzetan edukitzeko. Eta eraberean erabiltzaileak aukeratu dezakete bai hizkuntza baten edukitzea edo beste hizkuntza baten edukitzea itxura eta edukiak biak.
Da, pluginen aukeraketan beti badakizue arriskuak hartzen ditugula guztiok, eta gure kasuan, bueno, ba, liburu plugin hartu genuen gure metodologianen barne, kurtsoak emateko, eta bueno, sortea eduki genuen, eta plugin hori Moodle-en kodean barruan, korearen barruan sartu zuten, eta orain eguneraketak egitea arrezagoa da. Eta azken urtean, ba, autentikazio pluginaren garapen batzuk egin ditugu, gutitugun beste sistema batzuetako erabiltzaileak integratzeko Moodle-en, eta erabiltzaile eta pasaitza berdina erabil dezaten, eta era horretan matrikulatu daitezen gure kurtsoetan, eta guzti hori automatizatuz. Eta azkenik, ba, Moodle-en erabilen analizia. Hiru hilabeteka gutxi gora bera, Moodle-en erabiltzaileen erabilera analizatzen dugu, eta horrek ere albideratzen dugu, ba, ariketa berriak egitea, ariketak hobetzea, edukiak eguneratu ukitzea, eta jendearen feedbacka ukitzea. Eta ba, azkenik, bakarrik nahi nuke eskerrak eman guztioi, gure petxakutxa luze honetan parte hartzeagatik, eta espero dugu guztiok Moodle asko erabiltzea, eta...